Bosgarren postuan Bilboko txokorik zaharrena. Bizkaian tradizio handikoak dira Atletik, Marijaia, Begoñako Andramari, baina elkarte kontu ez ari garela, ara non, badirudi ohitura handirik ez dagoela. Ez naiz asko joaten txokora. Ni ez naiz juten, baina bai, badago tradizioa, Bai, nik uste bai ez da Gipuzkoan alde modura, baina hemen badagolako ohitura bai. Batez ere, herrietan eta horrela bai, txokak eta horrela bai, jendea elkartzen da. Jatera bagoaz, restaurante bat edo. Ez dago Gipuzkoan bezalako kultura, uste dut. Bai, noizean behin joaten gara, txoko batera. Baina beti dago elkartetara maiz joateko ohitura duenik. Bilboko gure txokoko kidek esaterako. 1954an sortu zen. Ziur gaude Bilboko txokori zaharrena dela. Eta eztabaida dago Erandioko beste txoko batekin, eta ez dakigu, eta igual egun baten hori ikertu behar dugu, nor den Bizkaiko zaharrena. Bertan, bazkide izateko baldintza batzuk betetzea ezinbestekoa da. Bazkide izateko izan behar duzu 18 urte. Gertatzen dana, hemen sartzeko ilara nahiko luzea da, eta normalean pertsona berri bat sartzen denean da beste bat hildalako. Nahiko tristea da, baina, holan da. Sartzeko aukera dauka bere suina edo bere semia. Bere semia ez bere alaba, bakarrik semia. Euskal Herriko beste txoko askorekin alderatuta, gure txoko ez da horren zaharra. Baina badirudi horrek ez duela eraginik elkartean emakumearen presentziari dagokionez. Normalean emakumeak ezin dira hona etorri. Hori gogorra jotzen da, baina ulertu behar da. Azkenean hemen hona etortzen direnak dira gizonak, eta hau da bere espazio propioa, ezta? Hombre, niri zait ondo iruditzen, baina, daki tradizio kontu bat dela. Jorratzen ditugun gaiak, adibidez, igual, emakumeak egongo balira, ezberdinak izango dirateke, ezta? Lekeition, nik hor txoko horretan joaten naizen txoko horretara, sarrera zabala da. Ara, topatu dugu eta emakume bat sukaldean. Bai, hori da kontraesanan txiki bat da, baina ona garbitzea datozenak neskak dira. Ez dut oso ondo ulertzen. Ni sartu naz, neska izan da, eta, bai. Eta sukaldean ere, askotan gizonek ez dute usten emakumei igual sukaldean sartzen. Da kuriosoa da, ez da, nahiko matxista iruditzen da, baina, da txokoren ohitur niretzako zar bat. Gure txoko elkartea ireki zutenean, lehen bazkarian zer jantzuten ez dakigu. Baina bai zenbat gastatu zuten. Bilete hau izan ziren, txoko honetan gastatu ziren lehendabiziko 25 peseta. Bazkaria ona izan zuen, 25 peseta 54 garren urtean askotarako moten zuten. Bilbokoak behar zuten izan.